kurtsua ziera dator, sorpresaz beteta. Aurkezten dugu alea, kopla lehiaketa. Iru kopla minimo, eta sei gehienez. Taldean osatuko dituzue errez. Hamaika marabila dauzkagu munduan, zer dago ikusteko zure inguruan? Improvisatzen nasi, esnatu laguna. Azaroak amabost, da azken eguna. Zari banak eta ere, izango da parta. Beraz gorde agendan, abenduak batan.